Bueno, ni batez be gitarra eta bateriagaz moldatzen naz, bai bajue, kongak eta kajoia be erakutsi aldo daz. Partiturokin askero, bajuegaz estilo batzutan uste dute neukela erasurik aukin. Metal apur bet. Metalik ez daitela faltau. Gero klasa bat bere. Da horixe, gurizin askero hemen gau, zugan, saiatuko naz zuro nortutegitara moldatzen.